Proiektu hau haurreskuntzako 2 urteko gelan aurrera emateko proposamen bada, printzipioz ikasturte hasieran, eta nor zara zu izenburua dauka. Lantzeko ildo nagusiak esarri dira bai familia egitura aniztasuna, identitatea eta talde kohesioa, 3 hauek. Eta zelan eramango da aurrera edo? Azkenan helburu didaktikoarekin batera esarri dira 3 erronka. Nork bere burua ezagutzera emotea, taldeko besteak identifikatu eta ezagutzen hastea, eta gero nork bere burua taldean kokatzea. Horren honekin batera esarri dira bai 3 momentu, ezta? Ez atozenak guzti bat erronka hauekin, baina bai, ikusiko dugunez. Hasierako momentuan ingo dena izango da etxetik familiekin, familien parte hartzarekin batera sortutako argazki bilduma batzuk eskolara ekarriko ditugu eta taldean gaudela taldean aurkeztuko ditugu. Zela, azkenan irakaslak bultzatuko du, bideratuko du elkarrizketa bat eta egun bakoitzeko, saio bakoitzeko, makinistaren errutina hori aitzaki hartuta, bakoitzak erakutsiko du bere argazki bilduma hori. Modu honetan, norberak bere burua ezagutzera emango du. Honekin batera, argazki bildumarekin batera, atxikimendua dioten abieturik izan eskero, aurrera. Hau ere aurkeztuko dugu. Horrela biliko gara, kasu honetan 12 ikasle direnez, 12 egunez, egun bakoitzeko batek egingo du. Bigarren momentuan, izango da irakasleak sortuko du argazki bilduma bat, eskolakoa, eta bertan agertuko dira taldeko umeak eta gero eragile eta espazio ezberdinak, eskola barruko mundua azkenan. Eta saio batean erakutsingo du, aurkeztuko du edo ezagutzera emango du. Eta 3. momentuan ingo dena izango da, eskolan sortutako bilduma hau, buelta eskolara etzera eraman, hau da, etzekoi erakutsi eta etzekoekin aztertu eta ikusi. Orduan hau egiteko bai, egun bakoitzan emongo zaio ikasle batei aukera etzera eramateko, orduan kasu honetan 12 ikasle direnez, 12 egun ezingo dugu. Eta zergatik hau azkenan ulertu behar dugu, hau azkenan aurrera eramaten den nahiko ohikoa den ekintzak dira, baina jarri nahi izan dugu, landu dugun ikastaro honen markoan, azkenean 2 urtekoen kasuan, alde handia, aniztasun handia dago, bai garapen mailari dagokionez, eta bai adinarekin bat atorrena. Zekeran, pentsatu behar dugu, 2 urtekoen kasuan, urtarrilekoa izan edo abendukoa izan, alde horrek suposatzen duela eurentzat bizitza erdia. Eta honekin oso lotua egongo dela garapen maila eta hizkuntzaren garapena. Eta hizkuntzaren garapen horrekin batera komunikazioa eta besteak beste pentsamendu sinbolikoa. Orduan, esaten genunez, aldaketa momentua da, eskolaratze etapa honi hasiera emoteko euren abia puntua beti izango da ezagutzen duten herri, hau da, etzekoa, eta berria izango da eskola eta eskola mundua. Orduan saiatu gara loturak ezartzen, orduan horregatik daude proiektu txiki honetan horren beste hartu eman, ezta? Etzekoa eskolara ekarriz eta eskolakoa dana etxera eramanez. Uste dugu modu honetan zaintzen dela alde hori, edo saiatzen garela behintzat hori zaintzen, eta euren identitatea eta emozioak lekua usten zaiela, ezta? Hartu eman hauen bidez eta talde barruko elkarrizketen bidez. Eta, materialia dagokionez, azken argazki bildumak direnez, honetan geratzen da aurkezpena, eta espero ulertua izana eta egokia izana. Eskerrik asko.